Asteko ongi etorri, hor beste aldean zaudeten guztioi aurrerantzean Euskal Herriko txapelketa nagusian, saio bakoitzaren ostean, halako saioari buruzko halako tarte txiki bat zabalduko dugu hementxe bertan, eta ikusgai izango duzue zuen eskura. Hasi da Euskal Herriko txapelketa nagusia, Bilagunako Olaederra kiroldegian daude, oraintxe amaitu da saioa, emaitzak eman dituzte, Jon Martinek izan du urrengo fasera pasatzeko zoria eta gainontzekoek itxaron egin beharko dute. Saioa orokorrean niri gustatu zait, eta esan behar da, saio beroa izan dela gainera zentzu guztietan. Beroa, sarrera guztiak agortuta zeudelako eta takilak ireki beharrik ere izan ez dituztelako, Olaederra kiroldegia betetzeko 1000 lagun elkartu dira hemen, eta beroa, temperatura ere benetan beroa zeudelako eta bertsolariak aipamenak egin dituzte. Besteak beste, Iker Zubeldiak azken bertsoan esandakoa, orain badakiela zer sentitzen duen olasko batek mikroondas baten barruan. Saioa beroa izan dela esan da, zortziko handian, gustatu zait, humorez asmatu dutelako eta jendeari txispa hori transmititu diotelako Iker Zubeldia eta Fredi Paiaren bertsoaldia. Bi haur sahararrak non txispa hori transmititu dute, Mohamed eta Abdullah alkarri izena jarri dizkiote gainera, eta hori polita izan da eta jendeari gustatu zaio. Zortziko txikiko hariketan, enaiz ausartzen bertsoaldi bat osoa aukeratzen, baina bai bertsoak gustatu zaizkit, eta adibidez, gustatu zait Fredi Paiak hartzaiaren paperean gazta gora eta bera kirolariari botatako ateraldiak, eta hor Fredik ere humoreari eutxiz asmatu du. Martin Anai Arrebek ere saio politia egin dute futbolzelaian penaltia gora eta penaltia bera eta euren alaba aurrean zela eta ez. Puntuak erantzuteko ariketan, Nerea Eluztondok bete-betean erantzun ditu 3 puntuak, eta benetan oso ondo erantzun dago puntuak izan dira, baina Iker Zubeldiak erantzun dago puntu bat ere gogoan geratu zait, non lehenengo puntua jarri Osasuna zaindu behar dela esaten digute, eta berak bigarrenean segituen erantzun duen, nik kirola egin gabe, kirola egitea dela ona esaten digute, baina Ikerrek bigarrenean erantzun du nik kirolik egin gabe daramatzat 32 urte. Hamarreko txikira pasata, Odei Barrosok oso bertso politak bota dituela uste dute Amonaren bitxiak saldu bai ala ez eztabaida horretan, eta hamarreko txikiak ere gauza gehiago eman ditu, adibidez Fredi Paiaren hamarreko txikiare polita izan da, eta Alaia Martinena ere bai. Bakarkako saioan, kartzelako lanean alegia. Kartzelako 3 bertsoak gaia irekia zen, gai horri 3 ateraldi, 3 irtenbide desberdin atera dizkiote 6 bertsolariek, bortxaketaren lekuko izan dira 2 bertsolari, tratu txarren lekuko izan dira beste 2 bertsolari, eta istripu baten bueltan sortu dute euren historia beste 2 bertsolarik. Okerrez naiz uste dut Jon Martin izan dela bertsolari puntuatuen ariketa honetan, ezerkendu gabe, Martini ezerkendu gabe, nire Odei Barrosoren bertsoak ikaragarri gustatu zaizkit, uste dut potoren bat egin duela tartean eta horrek ere egina izango zuen, baina batez ere lehenengo bertsoan azken momentura arte nola izan gaituen denok jakin gabe zeri kantatu behar dio, eta bere gurasoen arteko tratu txar kasua nola atera duen azken puntura arte izkutuan edukita, suspensea edo hori nola zehondo kudeatu duen, asko gustatu zait. Eta, horrela amaitu da gaurko saioa, bertsolariak euren agurrak abestu dituzte, eta esan dagoa, Euskal Herriko txapelketa nagusia beste txapelketa bada, eta bertsolariek somatzen dute hori, transmititzen dute, eta ikusi besterik ez zegoen 1000 lagun nola elkartu diren gaurkoan. Beraz, Jon Martin, urrengo saiora, urrengo fasera sailkatua zuzenean, eta gainontzekoek itxaron egin behar, zer gertatuko den ondo izan, eta nahi zuen arte.